justizia galdegin dugu eta injustizia besterik ez dugu jaso. Alere, zue guztiok ikustea eta azkeneko urteetako mobilizazioa gogoraraztea besterik ez dago. Argi eta garbi uzteko ez dutela lortu gure herria engainatzen. Ez dugu irentxiko eta gezurrek ez ditugu inoiz irentxiko. Ez duzue inoiz lortuko. Zabaiatik entzun gaitzatela. Oian, Adur, Jokin, Julen, Jonander, Aratz, Einakin, zuekin gaude. Eutxi, hemen segitzen dugu. Ta ez dugu etxiko, ez dugu etxiko. Zuek izan arte ez dugu etxiko. Bide judizial luze honetan, gertaera garrantzizu batera heldu gara. Auzitegi gorenaren epai irmora. Honen ondorioz, semea alaben bizitza betirako markatuta geratzen da. Epai krudel eta neurri gabearen ondorioz. Baina oraindik ere, arrazoi ugari daude borrokan jarraitzeko. Gure semeale alaben alde eta guztion seme alaben alde. Demokrazia behar dugu, justizia behar dugu. Eta horiek ez ditugu bitartean, kalean jarraituko dugu. Beharrezko ikusten dugun guztietan, oihu bakar batekin.